Hasteko, belaunak 80 graduko angeluan tolestuko ditugu. Aldaka 80 graduko angeluan dugula, burua bizkarrezurrarekin lerrokatuta eta gorputzari aurren gainean eusten diogula, sorbaldak ere 80 graduko angeluan. Jarrera hori abiapuntu bizkarraren zifosia egingo dugu, eta aldi berean lepoa makurtuko dugu. Jarraian bizkarraren lordosia egingo dugu, eta lepoa luzatuko dugu. Hasierako jarrerara itzuli, 3 segunduko atsedena egin eta errepikatu. Zango bat eta kontrako besoa luzatuta jasoko ditugu. Jarrerari eutsiko diogu 3 segundoz, eta kontrako gorputz adarrarekin errepikatuko dugu. Orpoen gainean eseriko gara, eta eskuak koltxonetaren gainean ditugula, aurrerantz irristatuko ditugu koltxonetaren gainean, ipurmasaiak orpoetatik bereizi gabe. Distantzia handienera iritzitakoan jarrerari eutsiko diogu 3 segundoz, eta modu berean atzera egingo dugu 5 segundoko atsedena hartu eta errepikatu.